asko benetan guztioi honea tortzagatik eta familiak indagatzatelako. Eta nire lehenengo agurra Javi, Jon eta Frank. Genuen nahi gaituzte gainetik. Eta batez ere, min gehien ematen diena da, euskal preso politikoen kasuan ematen den elkartasun hau, eta horretara joan da operatiboa. Honen azpilan da ona da elkartasun ekonomikoa eta asistentzia juridikorik eta politikorik gabe gelditzea errepresaliatuak. Eta, nire partetik, desde luego, garbi, euskal preso politikoak espetxean dauden bitartean hor izango gehala eta horri hon behar deula.